Gaur, lantegia atalean, gauez eta barrualde batean grabatuko den eszena baten argiztapen plangintza nola egin ikasiko dugu. Eszenako istorioa hauxe da. Irakurtzeko erabili ohi den lanpara batek argiztatutako logela batean, ohe gainean, pertsona bat irakurtzen ari da. Mahaitxo baten gaineko ordulariak goizeko hirurak direla adierazten du. Pertsonaiak irakurtzen ari dena utzita, altxatu eta alde egiten du. Handik gutxira, baso bat ur eskuan duela itzultzen da. Basoa mahaitxoaren gainean uzten du, ohe gainean esertzen da eta irakurtzeari ekiten dio. Egingo dugun lehenengo gauza, argiztapen plangintza egiteko prestatu dugun galdeketari erantzutea izango da. Horietako galdera batzuei, grabazioaren plangintza kontuan hartuta erantzun ahal izango diegu. Besteak beste, aukeratutako tokiari buruzko galderei, eguneko orduari buruzkoei eta soinuari buruzkoei. Bestei erantzuteko dekoratua bisitatu beharko dugu. Dekoratua bisitatu ondoren, atzera lan mahaira itzuliko gara, eta han hartutako oharrak berrikusiko ditugu. Barrualdea dela baieztatu dugu, etxe bateko logela bat, paretak eta sabaia zuriz margotuta dituena. Logelak hego-ekialdera ematen duenez, badakigu eguzkia goizaldean sartzen dela bertara. Horrek arazo bat sortzen digu. Goizez grabatzea pentsatu baitugu, eta ekintza gauez garatzen da. Beraz, pertsiana beheraino jaitsi beharko dugu, eta zirrikitu guztiak estali kaxa beltz bat lortu arte. Horrela, errazago eta erosoago izango zaigu nahi dugun giroa sortzea. Bestalde, dekoratua bisitatu dugunean, arratsaldez eguzkiaren argi izpiek ez dute logelako leioa erasotzen. Horrek, persianaren zirrikituak hobeto isteko aukera ematen digu. Zuzendariaren laguntzaileari esango diogu, ea eszena horren grabazioa arratsaldera alda dezakeen. Etxearen instalazio elektrikoa berria eta segurua da. 3.500 bateko potentzia konsumoa ahalbidetzen du. Beraz, alde horretatik lasai egon gaitezke. Izan ere, logela argiztatzeko bi fokurekin aski izango dela iruditzen zait. Bat argi nagusia egiteko eta bestea argi betegarria. Egoerako planoa honela adieraz dezakegu. Ohe bat, mahaitxo bana alboetan, bakoitza bere lanparatxoarekin, armairu bat eta komoda bat. Bideokameraren kokaguneak zuzendariaren gidoi teknikoaren arabera hauexek dira. Orain, argi nagusia emango digun argi iturria eta argi betegarria emango diguna marraztuko ditugu. Halere, badaezpada, irudiak modu egokian hartzeko eta edozein plan aldaketari aurre egiteko behar den material guztiarekin joango gara. Beraz, ona hemen eramango dugun tresneria. 1000 wateko bi foku edo 1000 wateko bat eta potentzia txikiagoko beste bat. Goritasun lanpara batzuk mahaitxoen gainekoen ordez jartzeko giro naturalagoa sortzea erabakitzen bada prest izateko. Fokuetaraino iristeko moduko maukak argindarra haietaraino eramateko. Gelatina urdinak eta laranjak ere beharrezkoak izango zaizkigu fokuen eta lanparen argiaren kolore temperatura aldatu beharra izan ezkero. Landare papera argia barreiatzeko erabiliko dugu. Gainazal islatzailea ezin hobe etorriko zaigu argia errebotatzeko. Datu horiek guztiak alboan dauzkagula hasiko gara argiztatze planoari itxura ematen. Hasteko, dekoratuaren elementu garrantzitsuenak marraztuko ditugu, eta ondoren, argi nagusiari eta betegarriari dagozkien fokuak.
Ikusi duzue nola egiten den barrualde batean grabatzeko plangintza. Orain zuen txanda da. Egin ezazue zuen istorioetako barrualdeko eszenetako argiztapenaren plangintza. Aio, adiskideak, izan ongi!